Kontrako Eztarritik liburuekin etorri da Uxue Alberdin, EKT-ko gradu ondotako ikastaro honetan, ez da, eskolia emutea, bertan ikasten gauzen noi, Uxue, eskerrik asko. Zuei, gonbidatzeatik. Kontrako Eztarritik pitin bat bertsolaritza, genero ikuspegitik, hindako lan bat, ez da, urte pare bat edo? Bai, 2019ko martxoan argitaratu zen, lekukotzatan oinarritutako saiakera bat da, eta bertan 15 bertsolari emakumezkoren bizipenak burutzatzen dira teoria feministarekin, eta horren arabera 22 mekanismo mugatzaile identifikatzen eta azaltzen dira emakumeen mintzo publikoa menostu dezaketenak edo menosten dutela uste dugunak. Da, aipatu duzu hasieran desidealizazioa, ez da? Igual olako prozesu bate lehenengo, pentsekin duen askotan ez, gure kuadrian, gure etxian, gure taldian, gure sozietatean, gure inguruan, lantokian, ez da dana ondo doia, ez da problemarik, ez da olako hori pasaiken ez, baina gero aztertzen ez batzu da inbide desidealizatu ikusteko, ez? Zer dagoen hor edo? Bai, desidealizatu eta problematizatu, ez? Aldi berean, gatazka dalako korapiloak ebazteko lehenengo pausua, ez? Eta denok nahi dugu sentitu gure gu hurbilean ez dagoela gatazkarik edo adibidez gaiari lotuta ez dagoela genero desberdinkeriarik gure kuadrilaren barruan, gure gaztetxean, gure militantzian, gure bikotean, gure familian, baina botere harremanak leku guztietan daude eta ikusi ahal izateko importantea da desidealizatzea, ez da, pixka bat maitasun erromantikoarekin bezala, ez, erromantikotasuna bada izara bat ez dizuna uzten ikusten zer gertatzen den, mekanismoak estaltzen dituen idealizazio bat da, ez, ispilukeria bat. Eta iruditzen zait, bertso munduan ere, beste hainbat alorretan bezala, gertatzen dela idealizazio hori, sentitzen dugulako, azken batean euskara hutsean ardaztutako jardun bat da, euskaltzale askok oso bere sentitzen duena, oso gertuko sentitzen duena, bertsolariaren figura beti izan da herriari lotua, ez? Herriari kantatzen dio bertsolariak, beti izan da eskuragarria, behintzat idea horren arabera eraiki dugu, ez, bertsolaria. Eta orduan, behin baino gehiagotan gertatu izan zaigu, bertso munduko genero desberdinkeria aztertzen edo azaleratzen hasitakoan, konturatzea zenbaiti mina edo gatazkara egiten diola, nahiago dulako pentsatu gure inguru gertuan hau ez dela gertatzen, ez? Eta bertsolaritza euskaldun eta jator horretan ez dagoela desberdinkeriarik, baina ikusi nahi ez duenak ezin du ikusi, ez, eta orduan liburu hau badator nolabait desidealizazio batetik eta problematizazio batetik proposatzera gorputz gehiagorentzako berdintasunezko bertsolaritza bat. Eta bat molesta xau uste horretan, ez? Gurian ez da pasaiken, baina hor 15 emakumen iritzixa dauz, ez? Makina bat galdera intzatzu dena iri, deuren bakoitza kontaekin dago zela bizi izan dagoen egora diferentiak eta hor urten dago, arreglo biharrekoak, edo, bentzet, olen ikusten etzian egoera batzuk, ez da? Ez da molestu izan da baten batzuk hori uste egindako? Ez dakigu. Nik uste guk badakigula ez dela lan eroso bat, violentzia ahoskatzen dalako. Orduan, denok nahiago dugu sentitu, ez daukagula errebisatzeko ezer, askoz ere erosoagoa delako, ez? Orduan, interpelatzen gaituztenean, berdin da kasu honetan, ez, gure kategoriatik gizon bezala, edo zuri bezala, edo aberats bezala, edo hetero bezala, interpelatzen gaituztenean, deserosoa da. Nahiago dugu pentsatu, guk ez dugula inor zapaltzen, eta gero nik uste importantea dela jakitea zapaldu eta zapaltzaile rolak ez direla definitiboak.